apirila hilabete gogoangarria izango da euskal futbolarentzat. Izan ere, atzo Athleticek Espainiako kopako finalerako sailkapena lortu ostean, bi final izango ditugu. Batetik, apirilak irukoa, finala handia, bertan bi euskal talde izango ditugu, Reala eta Athletic, eta bestetik, apirilaren 17an, Zurigorriak ariko dira Bartzelonaren kontra. Bi final, Sevillan, Kartujan, eta pena handia, ba, pandemiagatik ezin izango delako zalerik egon. Baina disfrutatzeko modua izango da, bi partida handi izango direlako. Batetik, derbia, finala, une historikoa urtebete zain egon garenak ba zaleak bertan egon alizateko, azkenean ez da posible izango, baina oso final berezia izango dena, ez? Ba, bi euskal talde, aurrez aurre, final irekia espero daiteke, izan ere, ba, bueno, bi taldeak daude ondo, bolada honean, abenduan jokatu zuten azkenengo aldiz ligan izan zen hori, eta txuri urdinak izan ziren irabazle, utxeta bat, denok dakigu Athleticek zein nolako aldaketa izan duen, ba, Gaizka Garitano kendu eta Marcelino karguan dagoenetik, entrenatzaile karguan dagoenetik, eta beste alde batetik barrealak izan ditu bere gora berak, baina berriro ere ematen du txuri urdinak beren onenera itzultzen ari direla, Merino, Silva, Oiartzabalekin, eta ziurrenik ba, gozatuko dugun partidua izango dela, oso partidu parekatua ziurrenik, eta ikusiko dugu ba, zein taldek lortzen duen ba, tituloa altxatzea. Ez da, 84ean lortu zuten Zurigorriek azken aldiz garaipena lortzea, kopan, izan zen Bartzelonaren kontra, endikak sartutako golari esker, eta 87ean lortu zuten azken aldiz txuri urdinek, penaltietan Romaredan Atletico Madrilen kontra. Beraz, dena airean, egun berezia izango da ziurrenik, eta historikoa noski. Eta gero Athleticek badu bere bigarren finala, ez da, apirilaren 17an jokatuko duena, Bartzelonaren kontra. Egia da, azken kopako finalak, Espainiako kopako finalak, zurigorriek galdu egin dituztela Bartzelonaren kontra, baina Superkopan erakutsi dute zurigorriek, Athleticekoek gai direla Bartzelona mendean hartzeko. Bartzelona badirudi ari dela bere maila honenera bueltatzen eta ziurrenik partidu ba oso parekatu eta zaila izango dela, baina bere aukerak izango dituzte zurigorriek. Eta gogoratu behar dugu, Espainiako kopako azken finala, emakumezkoen futbolak eman ziola euskal futbolari, ez? Reala izan zen, ba, duela bi denboraldi, maiatzaren 11ean Granadan Atletico Madridi bat eta bi irabazi, Naikari eta Kianak sartu zituzten golak, eta tituloa ekarri zutenak, ez da? Eta han ikusi zen gauza argi bat, ez? Finaletan ez dagoela favoritorik, edo zeinek irabaz dezakeela, Reala etzen favorito, eta azkenean Atletico Madrid handia mendean hartzea lortu zuen, eta beraz, eta disfrutatzeko apirila izango da guztientzat.